Urriaren 4an oso zita garrantzitsua daukagu hemen Durangon, Bizkaiko lehen erromeria eguna bertan izango dalako. Landako gune guzti hau beteta egongo da musikaz, jaialdiaz eta ospakizunaz. Oso jai herrikoia izango da gainera. Durangoko erromeria inguruko eragile guztiak parte hartuko da bielako. Eta gura dugu zuk ere parte hartzea. Etorri zaitezu be bai, urriaren 4an Bizkaiko lehen erromeria egunaz gozatzera, ona, Durangora. Gaur hemen gauz Durangon Bizkaiko lehen erromeri eguna aurkeztuten. Halako zauzer egin beharra egoan. Zer da gure propio hau erromeri bat baino, ezta? Atxineko txistu soinuak, albokak, soinue, panderoa, gaur eguneko erromeri rockero bersio, bersio zale horietan bihurtu da. Hala ere, danat dire gure kulturaren adierazle, eta horretanak batu gure izen duguz, egun berberan, oingo honetan Durangon. Erromeriaren kontzeptu guztiak egun bakarrean egitarau oso eta zabal bategaz hartu gura ditu. Egitarau zabal horren barruan egongo dira, gaztetxo eta txikientzako ikuskizunak, herri baskari izango da eta horren ostean Luartzegaz ere kantaldia eskainiko dugu, Larrain dantza herrikoia, arratsalde iluntzean hasita, Plateruena kafe antzokian, bertan elkartuko dira gazteentzat edo gazte sentitzen diren horientzat gaur egungo erromeria formato handiel eta elektronikoagoak.